Kaixo, hemen jarritzen dugu jokaldi bitan egiten den esake emateekin. Eta goazen hurrengo ariketarekin. Hemen ikusi daiteke, errege baltza, ezin dela mugitu. Baina dagoen laukian asalbo dago. Guneko genuke, alfil honekin sake ematea eta orduan izango litzateke sake ematea, ez ba? Baina zer gertatzen da adibidez peoia jaten badut? Orain, peoia hau ezin dela mugitu, hiltzatua dagoelako. Beraz, peoia jatea ez da jokaldi ona. Jokaldia zein da? Hori da, alfila F8ra eramaten dugu beste alderantza ekarriz. Beltzek peoia hau edo hau mugitzen dute eta sake ematen dugu. Hurrengo ariketa. Erregeak lauki hauek kontrolatzen ditu. Eta erreginak ere ez dio uzten gorantza egoten. Pista da, zaldiarekin izango dela lehengo jokaldia. Ikusten duzu nunden sake ematea. Sake ematen dut. Eta garrantzitsua izango da, zaldiak lauki hori kontrolatzen duela. Erregeak aukera bakarra du. Eta orduan, lauki hau zaldiarekin kontrolatuta izanik, nun izango da sake ematea? Erreginarekin elau laukian. Hemen erregea guztiz murriztua dago. Pentsatu dezagun. Berriz ere zaldiarekin dale lehengo mugimendua. Kapazagaren ikusteko. Lehengo mugimendua da. Sake ematen diogu. Eta aldi berean. Zaldiak G6ko laukiare kontrolatzen du. Jokaldi bakarra. Errege beltzak ezin du beste inora joan. Eta orain, zaldiaren laguntzaz, alfila jaten dugu, erreginarekin eta sake ematen du. Polita iruditzen zait, adibide hau, badaude lauki batzuk, zaldia kontrolatzen dituena, eta hori garrantzitsua da. Ziren eta lehengo jokaldia, eta gero, erregeak aukera bakarra du, H5era joan eta orain, zaldiaren laguntzaz, sake emate eman dugu. Hemen pista da, alfila eta erregina diagonal berdinean daudela. Mugimendua erreginarekin izango da. Ikusi duzue, peoia jaten dugu. Erregea murriztuta dago, aukera bakarra horra, eta orain, alfila eta erregina diagonal berdinen aukinda, hori da. B-lauan sake ematen dugu. Hau ere pentsatku dezakegu sake hau, baina sake honekin zer gertatzen da? Erregea hortik eskapatzen dela eta badirudi eskapatzeko aukera izango duela. Ikusi dezagun
zaldiaren sakeren batekin. Adibidez hor. Aukera bakarra berriz errege baltzerentzat. Baina ezin da oso urrin joan ez ba. Baina zuriek badute hor sakematik ez ba. Sakematea, zaldiarekin sakea laugarren hilaran eman da hasten da. Gorantza joan behar da, erregina zuriak bigarren hilara kontrolatzen duelako. Eta orain, zaldiaren laguntzaz, erreginak badu lauki bat non sake ematen duen. Peoi hau dagoelako errege baltza oztopatzen. Sake ematen dugu. Zaldia kontrolatzen ditu, lauki hauek. Kasu honetan, erregina izango da lehen sake ematen duena. Ikusten duzue, nun murrizten dituen lauki gehien erregina zuriak, ez eian sake eman da. Eta orain, lauki guzti hauek kontrolatuta izan da, zer behar dugu? Erregari sake ematea zeregin zaldiarekin eta non? Oso ondo. C6 laukian. Hemen utziko dugu bideo hau, hurrengoan ikusiko gara.